baita ere, internet bidez, hau ematea posible izango delako. Lehengo kantari daukagu, Gabonkorrentzat idatzitako abestia, eta bertan dio, garai hartan, gaixoen alde kantatzen zela. Orain Caritasek biltzen du dirua behartzuen alde. Uste badakizuela, hor programatan baitu ere baita kontu zenbakiak, diru laguntza hori posible alizateko. Besterik gabe, zuen gustukoa izango delakoan, eta Gabonkorraren izenean, Eguberria. Thank you.
Bai. Bueno, arratsaldeon lanoi. Hitz labur batzuk. Bi kanta falta zaizkigu gure emanaldia bukatzeko eta kalera ateratzeko.
ote zuriraino goaz eta handikan herrira etorriko gea. Orain atorra bestu behar dugu eta hil berri zaigun Jeronimo Egainari eskine nahi diogu. Beti hor egondalako bera ere herrigintza egiten eta badugulako ze eskertua herri hontan. Eta gonbidatu nahi zaituztegu ator gurekin abestea, ator da munduan daukagun egu berritako kanta politena. Usted ez da hola, ez nerezako inoiz superatuko duen. Bai ahots batea, bita, iruta, lauta, baina ator da beti ator, osea, kantatu gurekin.